Hogeita amabost barra 0 bi auziko inputatuek modu positiboan baloratu dute EAJak auziaren inguruan egindako adierazpena. Eta are gehiago alderdi politiko guztiekin bildu ostean, jasotak alderdi politiko guztiekin bildu dira PP kenduta, azaldu dutenez popularren ezezkoa jaso zutelako. Alere babesa, Euskal Herria mugetatik haratago ere bilatu eta aurkitu dute, Europara jo dute eta Espainiaren jarrera auzitan dela baiestatu dute gaurkoan. Ikusi dugu arreta handia jarri dala Euskal Herrian gertatzen ari danaz. Esan bezala, herriaren kontrako operazioak, alarmak piztu ditu Europan. Europan hainbat alderdi politikorekin bildu dira, baita popularrekin ere, Estrasburgon, Europako Kontseiluaren erakundearen asamblearen zuzen, eta azaldu dutenez, jarrera bikoitza agertu dute alderdi guztiek. Harridura eta haserrea. Espainiar estatuaren jokabidearekin. Carmelo Landa auziperatuak esan du Bruselan, Estrasburgon eta Irlandan ere izan direla eta Europa Espainiako jarrera salatzeaz gain dagoeneko iniziatibak martxan jartzen hasi dela. Munduan diren giza eskubideen babeserako bi sistema nagusiak, hau da, Nazio Batuen erakundearen sistema eta Europako sistema deitzen dena, hain zuzen ere Estrasburgon egoitza daukana, ari iraune honetan arakatzen gobernu espainiarren jokabidea eta kasubietan ari dira ondorio larriak ateratzen. Ondorioak dagoeneko ikusten ari direla gehitu dute, tortura kasuei dagokienez adibidez, Europako Kontseiluko Giza Eskubideen Komisarioak horren kontrako salaketa jarri duela, gogoraraziz. Salatzen du torturaren inguruan dagoen katea guztia, gobernua, epaitegiak eta polizia eta Guardia Zibilaren jokabidea. Azaldu dutenez jarduera politikoaren kontrako epaiketa penalak ere gogor salatu ditu Europak. Nazio Batuen erakundeak 2009an emandako epaia gogor ekarri dute. Bi makroepaiketa horiek eta datozkeenak makroepaiketa politiko guztien inguruan balio du. Zeren hor esaten du, erakunde politiko bat legez kanpo utzia bada ere, aktibitate politiko legitimoa egitea ez dela inoiz delito penala. Hau lehenengo urratsa da, baina azaldu dutenez, bilerekin jarraituko dute.